Txikitan, txintxeta jartzen nuen etxeko mapamundian bisitatzen nuen herrialde bakoitzean. Letiziak ez dakit gauza berdina egiten duen, baina demagun hori egiten duela. Non eukiko ditu txintxeta gehien? Uretan sartuta mapako itsaso eta ozeano guztietan, ni bezala alegia. Kaixo lagunak, eguerdion, daleti, ongi etorri, zer moduz? Ondo? Oso, ondo. Eskutzik etzea etorri, sekarri zu surfeko tabla eta liburuska bat, bai? Bai, kuadernotxo bat. Kuadernotxo bat? Detalle batxoekin. Bueno, geho, joringo deuz ekartzen liburuska horretan. Lehen esan dut, ibiltzen dela itxaso askotan, baina ikuste zuen bezala, ez da arrantzalia, ez da ozeanografua, baizik eta surlaria ondia, ez da? Bai, surlaria. Ze ozeanotan etxean, odanetan surfeatu dezu? Antartidan ere bai? Ez, justo agian hori falta izan. Hori falta zaizu? Bai. Traje potoloa jarrita egunen baten igual, jundiarko zea? Bueno, esponsoragaz nik uste deitzen badet, agian lortuko dezakegu. Pungo zea, dudik gabe. Bueno, zukalden zemuz moldatze zea? Erdipurdi? Erdipurdi, bai. Bueno, guantxe ikusiko deu, egia zan, elkarrekin ningo ditugu odolkik eta indabak piperran sartuta, gero saltza tomatear bat eta kurruskari batzuk hor irugilarrakin, eta aldi berian, zure bizita ezautu eta irrikitan hau, hemen gaude bi zurlari, zukaldatzeko prest. Hau da usaio bikaina datorrela. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta leti, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, piper bete hau egiteko garaian, odolki eta babarrun beteta, bale? Ingo deuna da, odolkia egosi, porru eta tipulakin, salda pixkatekin eta zapore pixka gehiago hartzeko. Gero, utziko dugu ostutzen, eta behin ostuta da honian, ingo deuna da, indabekin edo babarrunekin nahastu, ja egosita daudela, dena pixka zanpatuko dugu sardezkakin, eta ingo dituguna da, ja hemen, zukaldien pasata dauden piper hauen barruan sartu, behin barruan sartu deunian, ingo deuna da, arrautzetik pasa, prejitu, eta tomate saltza bat prestatuko dugu bertan jartzeko piperrak. Tomate saltza iteko, ingo deuna da, tipulina zuritu, laukitxotanin, ondo gorritu, behin ondo gorrituta daunian, tomatia ingo deuna da, raiatu, bertara bota, murrizten daunian salda pixka botako jau, oreganua, lagako dugu murrizten, eta orduan gehoia, piperra barroa sartuko ditugu. Eta hoi gutxi balit, gainean, irugilarra moztuko dugu fina, o lauki txikitan, salteatuko dugu, eta gainetik botako dugu kurruskari bizkat eukitzeko. Ados? Ados, jarraituko dizut. Bai, ingo dugu bion artian. Bueno, ningotena da, nodolkia martxan jarri, eta zua dibez tipulina zuritzen, ongi? Bale, ongi. Venga, inbiar diosuna da, berdiak endu, zutoinak endu, eta lendabiziko geruzak endu. Txiki. Bueno, txiki, gutxi gora bera, laukitxotan, nahizun bezala, bale? Ni guztai zaizu tomate zantzatu tipula puxeta batzuk edutia? Arazi gabe, ez? Igual geho birrindu ingo dugu, orduan puxketan nahizun bezala garri. Bale, eta zandakoa, nik ingotena da, odolkiantzako lapiko hartu, eta zutzako sartai bat hemen, tomate saltza egiteko. Hemen da jasu labana txikila ondilan, nahizun hartu, eta ekin. Bueno, leti, esaten eginena, zurlaria ondia izan zea jarraitzen dezu izaten, kontatu pixkat, zure ibilbidea nola izan dan? Bueno, zenbat urte txokin hasi zinean surfian? Hasi nintzen 6 urtegaz. 6 urtekin? Bai, eta sopelan, Bizkaian. Ados. Familiagaz. Azkenean nire aizta nagusia surfean aritzen zen aitagaz, eta izan zen supernaturala. Eta, bueno, hasi zen ametsa izaten, eta gero nire... Egi bilakatu da. Hori da. Ona. Eta orduan esan duzu 6 urte txokin, ia biziletan ibili baino lehenu, hasi zinean, ikasten surf tabla gainean ibiltzen, Betu, hor truko bat emango izut, binik esartzeko, Betu, mozten dezunean horrela, gero egiten dugu bestiak endu, Vale. Eta gero erditik amostu. Begira.
Hola gero, ondo jartzen dezu gainean, eta ja lasai mosten dezu. Biatxik ez mosteko, bale? Arraunian jarraitu behar dezuta. Bai, noski. Venga, zure kontu. Bueno, kontatu, orduan, 6 urte txokin, hasi zinean, aizpasarrenare bai ibiltze da orduan surfian. Bai, bera izan zen azkenian lehena, familian, aitagaz. Aitare bai surferua zan? Bai, baina bueno, bera beti esaten dugu, pakete utza zan. Eta, bueno, azkenean euretan pasatzen genuen pilo bat denbora, hiru ginen etxian, orduan azkenean egon behar ginen itxasoan energia kentzen. Claro, betela etxea gonda. Bai, eta hori izan zen gurasoen terapia. Ados, orduan, 6 urte txokin. Eta noiz hasi zinen adibidez lehendabiziko lehiaketak iten, noiz etorri zian lehendabiziko txapelketak? Bueno, nik uste 10 urtegaz lokala, azkenean herrikoekin eta, bueno, txapelketa edo festa zan, udako festa, hor Peñatxurin. Eta, bueno, pizkanaka, ni azkenean bikiarekin, kompetentzia pilo bat eukidet. Horrek asko indizu, ez da? Asko lagundu egin. Pike sano bat giztona, ez da? Eta hortik hasi nintzen, eta pizkanaka, ez? Aizpasarrai askarra rapatu zenion, aizpasarrai, bai, Bai, askar. Gainera, bera 6 urte nagusiago da, eta orduan, ni hasi nintzenean bera bazegoen beste momentu batean, ez? Ja. Ados. Bueno, orduan lehendabiziko lehiaketak hasi zian, orduan zure historia zan, ondo pasatzea eta energia gastatzea, baina etzen ekin txapelketetan bukatuko zen, etzen nun helburu horrekin ikasten jarraitu. Bueno, bai. Gio ja momentu bat iritsi zan, ja pikatu zinala orduan. Bai, a ber, betidanik eukido tametxa, ez? Zurlari profesionala bilakatzea, ez? Eta 10 urtegaz izan zen hor, azten garenean idazten eskolan. Bai. Eta, bai, beti hor egon da, ez? Eta ni nahi nun kompetizioan zentrau. Eta, bai, ni etxako bidea erraza izan da, ez? Azkenean ni baneukan ere ideia, eta hori lortu arte ez naiz. Ezea gelditu. Ez, ke ba. Ona. Osea, egoskorra zea, da bortu dutxea, buru berari. Buru gogorra. Ona. Bueno, pizkat izan behar da, ez da? Bai. Gugor dakau, Kirolean, azkenean... Sarautan adibide erra garitzaran buru bezala, egoskorra dala, eta ora, lortuzuna, eta amatriaina, zenbat kirolit eguen da, zenbat entrenaten duen, Eta oin dago Nadia Erostar bere ordu horrekiten. Orduan, bai, Euskal Maian, zuflari oso onak eta hauz. Oso onak. Eta gainera hor gauz, mundutik zehar bidaiatzen, txapelketetan ere, ondo egiten, orduan, leku proposa da. Dudi gabe. Bueno, eta noiz etorri zian lehendabiziko garaipenak edo lehendabiziko esatezuna jope, bai guztuan abidea, ez dakit ja entrenadore batekin hasi zinan, edo ja esatezun ja onta dedikatuko naiz. Zenbat urte txokin gertau zan hori? Nik uste 18 urtegaz, ez? Azkenean ja banituen Europako txapelketa batzuk, hor euratxean, eta gurasoei komentau nien, ez? Azkenean momentu hori da unibertsitatera joan, ala beste bide bat hartu, ez? Eta ni, bueno, nota oso onak atera nitun, eta komentau nien gurasoei, ez? Oin nire momentua da, ja presio hori, ikasketen presio hori kendu dut, eta oin euneko eunera joan nahi dut kirol mailan. Ona. Eta, bai, 18 urtega izan. 18 urtekin. Bai. Vale, hor ja, hasi zian... Oso ondo aizea. No, eskerrik asko. Eta hor ja, etorri zian lehendabiziko garaipenak, ez da? Europako txapelketetan, eta bar, ez da? Bai, bueno, hau surfa pizkanaka azten zea lorpenak eukitzen, ez? Ez da momentuzko kirola, ez? Orduan, junior etapan garaipen batzuk nitun, eta, bueno, egia da, 2020 COVID hasi baino lehen izan zela nire bueno, ezen garaipena izan, baina emaitza oso ona, munduko 3. hor challengerrean, Karisamurren kontra, dela Tokioko urrea eskuratu zuen, eta munduko txapelduna izan da, ez dakizen bat. Ez dakizen bat, bider. Bider, bai. Eta bai, pizkanaka gero
hori, hau burugorren kirola da. Ondo. Ba, ezkenian bakarrik ion bertzea, itxasuan sartuta, olatuen aurka. Eta ezin dezuetzi. Ezin dezuetzi, aurrea eta aurrea, ez dago bestik, ez da? Bai, eta, bueno, lesioak egon dia ere, baina, bueno, hori... Alde bate utzi behar dugu, txarra alde bate utzi behar da, ez da? Hori da beste kapitulo bat. Baina bai, azkenean kirol munduan edo gertatu den da, ez? Danetik gertatzen da, ez da? Danetik. Bueno, guantxe jungo geha, garatzen gauza hoie guztiak, txerreki txarraka. Hemen lehendabiziko urratzak eman ditugu. Hauek botatzen ditut nik. Bai, bota bertara bai. Indeuna da odolkia egosten jarri, eta ingo deuna da lehendabiziko reportaia ikustea jungo geha. Ados? Venga, ados. Ba, gaur da San Severino, eta Balmasen egiten da putxeren lehiaketa. Eta gaur hemen dakau, haundi bat lehiaketa asko irabazitakoa, erreportaia indula guretzako, Jon Peli, eta ikusiko zue, ea nolako pitxire egiten duen. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, Jon Peli ormaetxenaz eta bakiotik gaur hitz egingo dugu lehiaketa gastronomikoaren buruz. Umetan, etxien amagaz eta beti gustatzen zakun zutian ibiltzea beraz bateko patata zuritxu, besteko eta azkenean 13 urtegaz lehenengo lehiaketa bat egon zan hemen Mungiako barrio Trobikan eta amari esan, bueno, bai, bini apurrete emakaioa zelan egin eta bat eta bestia eta ara joan ginen anai txekerra eta lagun batekin. Eta, bueno, eta premioan barruan sartu ginen, da hemen daukate lehenengo premio nire bizitzan atalakoa. 13 urtegaz, makaioa pilpilera. Da gero hor hartxasuia gusanillo esaten dana, eta oin drogaditua moduen, ezin kendu. Oin hor gauz. Guztira eraman got, eta 10 urte. Semiagaz normalian edo nire emazteagaz joaten. Da gehien gustatzen dakune daba, igual putxerana. Igual lasaitasun gehiago konkurso bat da, eta bestela marmita bere asko gustatzen da. Putxerak normalean babarrunak egiten da. Normalean, Euskal Herrian. Beti Bizkaian lehiaketatan egoten naiz. Semianak eta nirea bi onartian konte euskeron eukiko duguz igual 35 txapel. Niritzako lehenengotik aparte, importantiena niritzako izen da, bat Bakioko marmitako, eta Bilboko bustana eta txipiroiak. Horrek izen diren niritzako garrantzitsuenak. Nin lehiaketan hasi eta urte batzuk ostean hasi nintzen epaile. Responsabilidad larda eta ez da gustatzen asko, eta intentzen dut eskapetan hortik. Eta orain ibiltzen az edo lehiaketan edo antolatzen. Orain dauen maila lehiaketatan da super. Gatza, oso gatza da sartzea, ja dauz pilo bat eurrien dabizenak, eta edo zeinak irabazilik. Nik ostalaritzan hasi nintzen orain dala 40 urte Bilbon. Eta handik orain dala 30 urte montatu nuen Larraurin jatetxe bat. Baina egon nintzen apurbet flojo sukaldian egoteko. Orduen liburu bat erosi nuen Carlos Arguiñanona. Da, holan hasi ginen eta gero esperientzia lanen bitartez. Carlos da monstru bat sukaldean eta berari imitetea imposible da. Baina bai erakutzi indau, bai apillo bat jenteri. Orain entrevista ostean, egingo dugu putxera bat ikusteko zelana daukan. Zer behar da putxera lehiaketa baterako? Lehenengo putxera. Gero indaba, kalitatezkoak. Hemen daukazenak dira Arabako indaba. Eta gero sakramentuak. Asko ara, kasuelea dana, putxera ganean, indabak botakuz bertara, salda eta urdia eta txorizoa. Importantiena da produktua. Iketza ona, olio ona, eta gero lasaitasun eta mimeen berda hori. Atera, mobidu, itxi. Orain jaue irekitzen hasi danean, botako duz barrazkiak frigidute, batidoratik paseta hostia. Eta berriro irekitzen hasi danean, egun berda kontroletan, zaldie bota edo ez bota.
azkenean jakiteko zein dan honena, igual detaile txikietan zoaz kentzien. Igual, grasa gota bat eukide borrek, puntu egitzi hau. Ze igual guztuen dekozuz igual pilo bat igual, baina bat amateri zeuse gaitzik kenduen bertzezu. Gauz holau detaile txikietan kentzien. Balmazedako irabazi zuen nire semeak, lehenengoa eta bigarrena. Nik irabazi dutena putxeratan plentziko izan da. Hala baten, esan zegoen nire izena, eta ni entera berez. Eta albokoak ezauzten, oie, zuria da hori, zelan nire, izauk irabazi zu, putxeria jo, hankaz, eta bera indaba danak. Bueno, hori izen zan, demasa. Honen errankadia eginda dau, eta orain dator momenturik onena. Ze, lasaitasuna dator, honek ez dako presarik orain, eta irekitan segidu dila, lehen gordueten ez daupegarik. Amaiketakoa badau, jan, eta bestera, lasai ezarrita horrean. Putxerak hemen Euskal Herrizen datoz, enkarterri aldetik. Honek ziren treneko langileak, Bizkaitik Leoner arte. Karo, esan egon sukalderik eta zeuser jamea zeuden langileak, honek putxerak inventez zuen, baren vaporagaz eta haren iketxagaz, janari aiteko. Bueno, 4 ordu ondoren, hemen doaz honek egin da. Orain, sartuko dugu txorizua, urdeia eta odolostea, itxia putxugetan reposo, eta jatera, edo presentatera lehiaketara. Bueno, Joseba, hau izen da gure gaurko lehiaketa partikularra zuretzako, nahi dozunean badakizu nora etorri. Bueno, kampeon. Ai, ama, Jon, idakakik afizioa, zukaldatzeko, Eta hori da, mimua jarte diona, Zeatik, bestela ezin dia, inbeste txapelketa irabazi, Hori leti tabla gainean bezala, mimuak indana, ez da? Dana. Eta bulgo horra izan da behar izango, apiskat, ez da? Bai, eta ilusioa gazte. Ilusioa egin. Bueno, besarka handi bat, Jon Peli, eta naeken arte, egunen baten honea, eta horri berko, nekin kosinatzea. Besarka handi bat. Bueno, gurian jarraitu berdeu, tipulina egin hemen goxatzen, kolore hartzen nahi da, behitu, ia, azpigalde marroia hartzen nahi zaigu, hemen noiz meik abigo eta manbezta izkio, vale? Eta hau da, tomate saltsa egiteko. Kaleti, zua zizia horrekin da horrekin jarraituko zu, vale? Behitu, emango izutena da. Bol bat. Vale, ados. Hemen dakazu raia horia. Vale. Eta ingozuna da, tomatia hartu. Bai. Txortenak endu. Erditi moztu txorten alde baten uste jo nik horrela. Betu, puntxa sartze jo terrexago sartzeko. Eta tomatia batzutan koste itea moztia. Eta hau ingozuna da, dena hola, raiatu. Vale. Azalakin gelditu arte. Vale. Eta azalak endu. Lau tomatia iberdina ingo dio, vale? Vale. Venga, oso ondo. Eta nik hemen dakatu holkit ja, egosita, saldatik atea deu, eta ingo jotena da, azalak endu, zanpatzen jungo naiz, babarrunekin, eta gero beti ingo ditut piperrak, bale? Bale. Bueno, eta hau esan da, mingaina jarraitu behar dio ematen. Bueno, Leti, zer da zuri gehiena betetzen dizuna itxasuan zaudenean? Zerrek bete dizua inbeste, kirolonei hainbeste maitasuna hartziak? Azkenean nik uste ilusioa ez galtzea, ez? Nik uste txikitako ilusio hori oraindikan jarraitzen du, eta naiz eta, bueno, emaitz potoloak izan eta holan, oraindikan ilusioak jarraitzen ditut izaten, eta, bueno, hori izango litzateke, ez? Bai, goxatzen dezula horreta jotezean nian, da ilusioak egin, da... Nik uste itxasuak ematen diana lasaitasuna dabe, eta, bueno, sozietatean ikusten den bezala, bagauz denbora guztian hemendikara, eta surfeatzen nagoenean, zentratuta nago, nire helburu teknikoetan, ez? Eta horiat denbora eteten da, eta... Nola hartzen dezu, adibidez, esan dezula momentu teknikoak eta ureta zoa zenian, eta surfitea, jutezea, goxatzea, baino libre bat emango da zenun bezala, oso teknikoki jutezea, entrenatzea, buru belarri, maniobra hobetzea, o bestia itea, o nola egunak daude? Egunak daude. Hau da, dana bezala, ez, egunak daude. Eta bai, astean baditu egun teknikoak, taktikoak, eta gero asteguran badago larun bata hor egun librea. Egun librea eta hori ja zure kontu biltzea. Bai, beste tabla mota batzuk ere erabiltzen ditut, gozatzeko, beste motatako zentzazioak izateko, eta azkenean hau gozatzea da, ez, helburu nagusiena. Claro, azkenean ez bazu gozatzen, ezin zea ona bilakatu. Zeatik, aspertu itezea, eta ordu nino izizten zuzartzen hainbeste ordu, beste atei gustatzen zaiona bezala, ez da? Hori da. Zabizita hontan ordua esartu behar dia, hor,
puri-puri janeteko. Bai. Egia esan, Espainiako, bueno, lehen esan dezu, zenbat aldiz egon zea Espainiako txapelduna izan zea? Zenbat bider? Sortzi bider. Bata bestean atzetik urtero, inorrek ez zizun kentzen txapela? Bai, azkenean, egon dira urteak ez naizela Espainiako txapelduna izan. Igual lesioen gatik gola. Lesioak eta jende ona egon delako ere. Azkenean txapelketa bat irabaztea ez da bateri erraza, ez? Bai, gauza asko, faktore asko kuadratu behar dute, ez da? Ura, gero zuk ere zure lan egin behar dezu, olatu ona etorri behar da, ez? Faktore pilo behar da, euki behar dituzu kontuan. Olatu honan hartzian, hori guain esan desuna. Hori ere bai, surflari irabazle baten beste don bada, ez da? Zeatik azkenian, betik esategu, Zakit, Kelly Slater beti hartzeko baten bat ona, ez da? Horre azkenian itxasua ondo irakurtziak asko itego, ez da? Bai, eta hori lortzen dezu orduak pasatzen itxasua eta itxasua begiratzen, ez? Eta hor ere badago gure rutina, ez? Txapelketa hasi baino lehen, zure minutua pasatzen dituzu... Pikua ibeira, nun dagoen, nun lertzeun, marea goraka dator, beraka, nun jarriko hobeto, pixka, ez da? Badakizu ez, zuzio zer, Ni itxaso parian jaio naiz, karramarro bat desela, eta arginan urtxe jaio gea beti horreon gare, bai, itxaso ibeira. Nereita esatezun, nereita da goierrikua. Esatezun, zuek zeitezu hainbeste denbora itxaso ibeira. Zatzea espertzen da, hola, 15 lagundanak itxaso ibeira. Hau, tonto gelditzen nahi dira, hauek. Ez ara espertzen. Baina, ez zera espertzen, eta gainera... Berezia daga, itxasua. Hori da, olatu bakoitza ez da, berdina. Orduan, batzutan ferroiaria, beste batzutan eskuina daude hobeagoak, eskerrak, hori da bitxiena, ez? Zuk ze jutezea, eskerrez, eskubiz, gufi o regular zea? Ni gufinaz. Gufi zea. Bai, mundakan... Arpegi zoaz. Bai. Eta zena egozu, arpegi surfea tutuak igual, bai? Mundakan oituta zaude, tutuak, bai. Eta bestela maniobrak eta egiteko berdintza izu edo nahi oso beti eskerrak hartu? Aldan neurrian. Begira, gaztean intzenean nahiago nituen eskerrak. Baina hoen ez zait importa, bakit... Hartzen dudan olatua destroza hori modala. Txikitu inbozula, ondo. Eta jazta. Ederki, ala bihar da, hori da filosofia. Egia esan, eskerrez batzutan puskatzeko errexo da, baina aurpegiz hobeto irakurtzea, bueno, depende bakoitzara inun oitu dan, Bai. Hor jende asko dago adibidez mundakan ondon jaiotakuak eta han bizkarka itegu etubuak, eta gero aurpegiz kostaitez beti hain oitu dialako, igual, ez da? Claro, eta gero... Azkenean nik uste olatuaren kalitatea ere sopelan beach break bat da, ondartza da eta piko pilo bat ditugu, baina kalitatea daukagu. Ez da, inbesteko, ez da. Baina mundakan adibidez edo urruan. Hoi zautzakoa bezala, esatea, la montada interminable, jata montatu eta berriro, eta ez daka hainbeste power hori, ez da? Batzutan egun mitikoak ditu, baina aspaldi ez dela gertatzen. Bai. Eta, bueno, guain esaten nahi gehala olatu mitikoak eta olatu eharrak. Nun goxatu ezu gehien, hainbeste bira mandituzu munduan da hainbeste olatu desberdinetan, nun goxatu ezu gehien, zenekin gehatuko zina, nun... Bileku ditut, eta gainera olatuak eskerrak dira. Bai, Bai, Indonesia, Sumatra, Irland. Ara llegatzeko izugarrizko bidaia egin behar dezu. Eta gero han nahi egatzen zarenean 6 orduko kotxezko bidea daukazu. Tordun oso ez daukazu internetik, ez daukazu ezerrez, ez bakarrik surfean aritu. Bai. Eta gero bigarren lekua Txile. Txile? Bai. Ze olatu topatu zendunan? Egon nintzen Pitxilemun. Bai. Eta behin egonaz, ez birritan egonaz. Eta beste esker potente bat horrela? Bai, eta gainera hor olatu handiak ere badauz, eta, bueno, gero enaiz joan eta hori da aurrengo nahi dudan proiektua. Zer da kaso txintxilikan, Ez, hau ametsak dira. Baina Pitxilemutik egoaldera badauz. Olatu mordo bat, egon berdue kosta hortan, ez da? Bai. Eta hori, bueno, kompetizioak eta holan jisten direnean, hori izango da bigarren. Gustatu zaizu, esploratzea, putia eta hortika. Gustatuko litzaidake, bai.
Kepa Zerokin juntatu biharko zea horra, horatu berezik hori Antartian ibilitakoa da, ez da? Bai, gira, argian bera gazua. Beak erakutsi beharko txutu hartu olatu beharra. Gainera nire zuen aldean Nacho González badau, hor esploratzaile bezala, Aritz Aranbururekin ere, orduan, hauek badauzkate giltzak. Nacho eta ezagutzen ditut asko, bueno, Aritzen ere kintakoa zan, denekin, gutesan eskolara, bai, klasen batea, hiltze gina. Eta Nacho ere, bai, Nachokin honitzen behin oporretan Mexikon. Bai. Non? Ba, egon ginean egoaldian, han Eskubi Mordoa daudela. Puerto Escondido? Puerto Escondido ez, hori egoaldeago, eta han daude olatu luze-luziak han Eskubi Mordo bat. Bai. Hartu genuen, nik izenak egoratzeko nahi zuzona, baina bat dago txapelketa itean lekua, nola da? Katxiz lamar, guain ez dakitateako zaiten. Ni bez, baina bai, bideoetan asko agertzen da. Ez que hainbeste eskubi daude, areakotezea eta hainbeste eskubi daude, eta bat goratzen eiz, horra eskertxo bat hartu genulare bai, eta gila zan, behaik ironitzen da parre harra botaken ditun. Baina gore ezautzituz beti da, ni txikitatik an. Jende jatorra dia. Bai, jende jatorra eta mitikuak. Bueno, erdun... Ze hau, listo edo... Bai, beste bi falta zaizkigu. Bai, beste bilak ebain goitugu. Hau botako ditut nik hemen organikoa, eta bi horiek egititugunean geotan botako jo. Orduan zaude Txilea juteko eta esploratzeko gogokin, Bai, bueno, beti egon naiz... oso enfokauta kompetizioan, eta surfa badauka alde pilo bat, kompetizioa, marketingera ere, eta esplorazioa, eta azkenean surfak ematen digun gauza oso handia da bidaiatzea, eta beste kultura batzuk ezagutzea, jende berria ezagutzea, eta bai, ni mundutik zehar lagun ikaragarria ditut, eta surfari eskerrak eman nahi diot, azkenean, ebanu surfa egingo, etzen ditun lagun horiek ezaguteko. Keba. Egia esan nire, bai, surfak asko eman dit, eta gaina beti, ni nire historia esan, surfak juten izan beti, eta bi gauzan eskan bat, merkatua jun bizitatzea, hango produktuak eta jaki berriak eta historiak, eta gero surfeatzea. Eta egia esan, izak digan geho, surfakin batea auki berdezu esatean plan B. Zeatikan itxasua ez da zuna idezuna. Batzutan, ez dago olatuik, zero batzutan. Igual gehiagi, oize txarra, eta azkenean beste plan batzuk iten dira, ez da? Bai, adibidez, turismo pizka bat ere, baina bai, beste placer bat da jatea, adibidez, egon nintzanean, bueno, bost aldiz egonaz Japonian, eta hor, olatuak ez dira zerona, baina janaria... Janaria kristona, no? Bai, kristona da. Baitu, ni enaiz inoizen Japonen, surfian, ez da bisitan ere, eta hor dakat, bai, leheno esan deten mapamundian txintxilika dakator. Baina digan jumbiar nahiz area egunen batian. Bai, gomendatzen dizut. Jumbiarko naiz, bai. Egia esan jutean guztia, eta gaina ni arrantzalia naizela, atun zalia, eta hango mosketak, eta merkatuak, eta esategu edala beste mundu bat, Japonen ez da zoik arraina, okela ere, Kiston egiten du, ez da? Bai, jakiniku. Kiston saltzak, eta gero sopak, eta ez da? Bai. Nola ditu diozu, jakiniku deitzen da... Eta hori zera, aragi gixatuen bat hola? Bai, eta aragi diferentea, adibidez, ni probatun saldia. Bai, eta nahiko, no? Eta ona. Gozo, bai. Bai, hemen kostaldian ez da ohitura, baina bai, gero hemen arabarrak eta naparrak eta hola pixkak jo ematen, saldi jai, bai. Bueno, hemen txe, zemu zaizea horrekin? Bueno, hemen dikera. Basoa, askazalak ez harrapatu, Eske ba. Vale, ingo deuna da, beitu tipulaia, ze kolore dakan, ezin hobia, eta beitu, haure jarrakituko zuiten, baina ingo deuna da, dakasuna ja botengo deu eta murrizten lagako deu. Vale. Atako izut, horrela moztu, vale, eta hoia, badijoa barroa. Tomate saltza, hasiko da hola, lania, hori hau, jarraitzeko iten, vale, behitu, bukaerakuak, ez harrapatzeko bihatzak, hola iten dezu, eta hola jarri. Bale, eskola holan jarratzen. Bai, bihatzak kanpuan. Bale. Bestela, askazalateako zu holako batia. Vale, bagoaz, honekin ere bai. Vale, tomate saltza ere martxan. Eta, bueno, nun gehiago goxatu ezu. Adibidez, Indonesia esan desuna hori ere paraje harra da, Ni uda hontan egon naiz.
Bai. Bai, gio pena eman dit. Baina gero eta jende gehiago da. Bai, pena eman dit zenbat jende da hon, zenbat zaborra usten daun. Bai. Eta bastar guztik, errekak, ondartzak, plastikoz beteta, bestia beteta, eta esatezu, jode, mekatxiz lamar. Hemen ikasi deu kudeatzen plastikoa, komila tartean, baina desarrollatu gabe dauden herrialdetan, jutezea, behin Salvadorren gertatu izan. Salvadorren egon uretan ezin unik erin. Hainbeste euri intzun aurreko egunean, errekatik lan etorri zen, hainbeste zaborra, sartzen zinen ureta eta palada bakoitzean, zehoz ikutzen zenun plastikoa, gatea ez mekatxiz lamar. Zaindu behar dugu pixkat, ez dakit nola egin biharkoa, baina olako lekuetara juteanean, batzutan ez dakit, behai iritsi zaio plastikoa eta ez dakae kontenerik, ez dakae tresnaikan birtziklatzeko, eta orduan, hango iturak zian erreka botatzia, baina erreka leheno botatzen zuen, platanuan ostua eta organikoa zian gauza, baina guain plastikokin, eta izu iruditu urtez urte pixkat. Bai, gero eta plastiko gehiago dago itxasuan, eta gainera goratzen naiz, duela 2 urte, Nadia, Dur, Gile, eta ni joan ginen Lombokera, eta olatua hartu baino lehenengo gauza egin genuena, errespetua emateko jendeari izan zen garbiketa, ondartza garbiketa bat, lokalekin eta bai, Lomboken eta Indonesian, Maldivasen, Ego Amerikan eta Afrikan ere. Bai, desarrollatu gaben dauden lurraldetan, oraindikan ez dago kontzientzia hori. Eta azkenean itxasua mugitzen da eta igual urte hauetan zaborraz dago hemen. Baina beste nobaita junda. Hori da. Eta hori kontuan entzu behar dugu. Bai, nik hori, behitu, nik 20 urte nik joare bai bidaiatzen, alde batetik bestea, eta konturatu naiz, Indonesia jo naiz igual guandela 8 urte, guandela 12 urte, eta guandela 20 urte. Eta ni uste da hola, guandela 20 urteko zaborra handa, hau indikan, eta guandela 12koa, eta guandela 4koa, eta esatezun, mekatxiz lamar. Eta non artean inberdu, azkenian arazua mundiala da, ez da? Bai, nik uste bakoitza egin behar duela lan hori. Ez da ezer gertatzen poltsatxo bat ondartxara joaten zarenan paseotxo bat ematera, eramatia. Eraman, hori da. Poltsatxo bat, lan eta, a ber, azkenean guztiok... Eme de crossfitin, junda, jaso, zabor bizka eta ariketa. Egin dezakezu ariketa eta, azkenean hori ere jarri da, ikusi nun interneten hasi dela modan jartzen, ez? Normalean esaten dutela gimnasiora joan, kirola egitera edo ariketak egitera, eta bain da paseoa boltsarekin, eta gainera... Baitu, eta gaina gerrilla, taka, venga, ezinio, be. Baide, honak, hemendik aurrean bidaiatzea juteana, tablak eman, da gero tablak ekarrit, baino plastikoz betetare bai, holtza ondila. Katxiz lamar. Bueno, beste gabe lagunak, hemen txe, piperra baitaitugu, gerengo ditugu prejitu eta tomate tipasa, ingo deuna hemen, falta zaigun tomate bota, salda eta oreganotxua, eta beste gabe, gero inberdeuna da 3 gilarra prejitu, eta peperra prejitu. Hoi listuak hau, ezta? Oso ondo, botako debonea, esan dakua, salda pixkate bai botako jot, vale? Bueno, salda bai botako jobonea, eta jungo gea, erreportaia ikustea, zehazki, Miriam Chef Integratiba. Eta ikusiko zue, bertan, gaur babarrunakin, indigo gaur errezeta berezi bat indeu, eta beak beste 3 ingoizkiguen. Guazen bertara, ikastea. Kaixo eguardion, Miriam naiz, Baliarrainen aurkitzen gea Tolosaldeako herri txiki batean, eta hemen gaudenez, Tolosako babarrunei omenaldi txiki bat egingo diogu. 3 era desberdinetara sukaldatu edo kozinatuko ditugu babarrun hauek. Esan bezala, hemen dauzkagu Tolosako babarrunak, eta osagai hau erabiliz, beti tradiziozko plater bat aurkitzen dugu. Diala babarrunak, sakramentu guztiki. Aprobetxatuko dugu babarrunak, eta beste 3 aukera emango dizkiogu. Kontutan eukiko dugu, ez daukatela glutenikan, baten batek laktosare ez da, eta veganismo mundu hontan bai adaptatu dezakegu. Alde batetikan, falafela eukiko dugu, babarrunak beratzen utzi ditugu, jarriko diogu eta txikituko dugu gero aza eta kalabazina. Eta hemen egingo dugu sojanesa bat. Laktonesa bai egin dezakegu, baina gaurkoan soja esnea ekarri dugu. Bestetikan daukagu azenaio eta babarrun entxalada bat. Eta bestetikan humusa.
botako dugu komino pixka bat eta taina. Lehenik eta behin, falafela egiten hasiko gea, babarrunei bezperatikan utzitako ura kenduko diogu, berdura pixka bat zatituko dugu, pixka bat hidratatzeko babarrun hoiei, eta gero egingo dugu sojanesa bat ibarrako piparrakin. Nire formakuntza makrobiotikatik eta elikagai osasuntsuak lantzetikan dator. Eta gero, oain sakontzen nahi naiz dietoterapian. Zer egiten deten hor? Hartzen ditut platerak, jenden intolerantziak ikusten ditut, eta egokitzen juten naiz beraien beharretara. Bai plater tradizionalak eta baita plater berriak ere. Nei kozinatzeko era honetatikan gehiena gustatzen zaitena da, pixka bat jendeai harritzea, zenbait produktuekin egin ditzazkegun aukeragatikan, bai? Zedikan kontutan eukita, sinpletasunetikan egin dezakegu gure intolerantzia hori edo gure gaixotasun hortatikan edo prozesu hortatikan zerbait normaltzea. Gu Euskal Herrian egonda egia esan produktu aldetik dena daukagu. Haragia, arraia, baratzeko produktuak, eta ja, produktu horien sinpletasunetikan zabaltzen badegu gure platereta eta kozinatzen balin badegu, aukera galanta daukagu. Bai gu zaintzeko eta intolerantzia horiei aurre egiteko. Intolerantzi gehienak elikagai prozesatutatik handatozte. Lehenengo errezeta prestatuta daukagu. Tolosako babarrunak falafeleran eta ibarrako gindiak sojanesa batekin. Eta orain ondoren jungo gea prestatzea Tolosako babarrunak entxaladan. Entxalada hau egosita dijoa eta babarrun hau pixka bat digestiboak egiteko konbuarekin egin ditut. Hor sinbiosi bat badago lekariekin eta konbuarekin, horrek egiten duna, hobeto egitea bai babarruna eta guri hobeto asentatzea estomagon. Entxalada hau, naiz eta hotzen jan, epeldu egiten digu gorputza, berotu egiten digu gorputza, eta egokia izan daiteke ere bai, negun dauzkagun egun berotsu hoiek ondo eramateko. Gaurko entxaladarekin bukatzeko, ibarrako pipar pixka bat botako diogu, kolore berdea pixka bat emateko. Gero gindiak ematen dion zapore garratzori, laguntzen digu pixka bat gibela garbitzen eta arintzen. Eta gaurkoz bukatzeko, 3. errezeta egingo dugu, humusa dala. Humusak normalki komino botatzen zaio, dala espezia bat digestiboa dana, eta gero tainare bai, sendotasuna emateko. Eta era beren, tainak kaltzio pila dauke. Sesamo haziak dira txikituta, eta hoi kaltzio defizentzi bat balima daukagu, oso aproposa da. Humusa edozein momentutan jateko balioko liguke. Normalean kruditei batzukin ateratzen dira. Ni gaur baporean egindako barazkiekin jarri dut, digestibilidade aldetikar, eta gero berotasuna emateagadikan gure gorputzei. Eta gero humusa bai sandwich moduan jan dezakegu. Beste barazki batzukin, edo guri aproposa irutzen zaigun jakiarekin eta gustokoa dagunakin, perfecto. Humusa prest daukagu, hau normalen, hotzean jan dezakegun errezeta bat da, eta epel puntu bat eman nahi bali madigu, gaizkire ez da etortzen. Ikusi dezuten bezala, nola Tolosako babarrunakin aukera desberdinak dauzkagula. Tradiziozko errezetatikan aparte, beti errespetutik. Testura desberdinak, kolore desberdinak, edo zer duda balima daukazute, idatzi Miriam Chef Integratibara, eta laster arte, agur. Ai, ama, Miriam, mi esker, gaurkoan ez zurekin ikasten ikusi ditugu, beste 3 errezeta, eta egia esan, ikusitakoak ea, baina geho ez dugu ikusi askotan iten, eta hola, ikasiten dugu, eta ikuste zuen, barrunakin ez diala bakarrikan betiko eran txoixo eta holkikin, gauza asko aldialain. Miriam, mi esker, da gurian jarraituko dugu. Hemen indeuna da, arrautza irabiatu, piperra bertatik pasa, prejituko ditugu, pixka zukatu hemen papelian, eta gero tomatea sartu. Betu tomatiak, ze kolore hartu digun ja. Zelako pinta. Leti, esan dezu zuri tipula pusketa asko ez zaizula gustatzen, ez da? Ez, baina... Hor jarri zut, birrintzeko, bale? Bale. Birrintzen gailua dakazu hor, ingozuna da, hemen dikan bertara pasa. Bale. Gero, birrinduko deu, hemen txedakazu, jarriko jo hemen, txak, eta behin sartezunian dena, oen kontu ja entxufatuta dago, bale? Ados. Venga, hoi zure kontu, eta ni hau berotzean piperra pregitzen hasiko naiz, eta aldi berian eba irugi jarra moztuko deu, eta kurruskariten jarriko deu. Bueno, eta azken aldin, nola etorri da azkenengo denboraldia, nola zaude
aurtengo denboraldiakin? Ba, begira, nik uste gora noa. Gora kasoaz, a tope. Bai, pasaden denboraldia ezen esan oso, na. Orduan, oin hasi garela ziklo olimpiko berria. Bai. Ba, lehenengo urtea da konfiantza berriz hartzea, ez? Hori da nire helburua. Eta pasaden denboraldia baino hobeto indet, 5. postu bat izan dut hor Ingalaterran. Eta naiz, eta, bueno, nire jo nahi dut, ba, bueno, hau prozesu bat da, ez? Eta pizkanaka joan behar naiz hobetzen, ez? Txirriki txarraka zatean bezala, ez da? Bai, eta, bueno, gero ere ikasketekin hazinaz, ere? Bai, Bai. Zalaga zenitun ikasketa gaur emezortu urtetekin txintxilika, etzen un ezerrein, ordutikan? Bai, bueno, entrenatzaile kurtso batzuk egin ditun, gero hizkuntzak ere. Eta, bai, hasi nintzen ikasketekin IBF egiten, baina, bueno, konturatu egin nintzen azkenean asko bideiatzen eta oso gradu praktikoa denez, ba, eneukala denbora... Gio dana erdizka, ez da? Bai, dana erdizka, eta dana erdizka egiteko ez dute egiten. Bai, ondo itezu. Eta ordu noin, ba, distantzian nago egiten, eta, boa. Zazen moduz distantzian, moldatzezea? Bai, azkenean, kirola eman didan gauza onenetarikoa da... Bai, zukin biharrezula, o bai, ostala bestikan, ez da? Bai, eta orduan, bueno, nire momentuak aurkitzen ditut, eta pizkanaka, no? Hori zenbat urte dia hori kurtsu hori? Urte desente dia? Lau, eta horren nengoan zaude? Guantxa zizea? Noiz azizea? 3. urtean, Ah, vale. Pizkanaka. Asignatura batzuk ditut hor, adibidez futbola, oraindikan, hor, ez duela ukitu. Baina bai, 3. urtean tipitapa, eta, bueno, astiro, baina disfrutatzen. Mantxo, eta goxatzen, eta? Ondo. Bueno, eta... Hori birrindu lasai, sartu birringailua barruan, eta eman eurra, lasai asko. Bueno, eta ze galdetu behar nizun, bai, horrek arrizun liburuzka hortan. Zer topatuko deu, zer da hor barruan? Bueno, bitxikeria daude. Bitxikeriak? Bai, denetarik. Denetarik, eta adibidez? Bueno, bidai bat hasi baino lehen, egiten dut itinerario mota bat. Bai. Eta gero ere, nire momentu libretan, bueno, pizka bat marrazten dut. Marrazkilaria zea de bai, Ez, hori da estresa botatzeko. Vale. Eta ze marrazten dezu, paisajia, edo retratuak, edo... Ez, paisaiak. Paisaia egiten dezu normalia. Bai, adibidez, aurten Europako liga izan da, orduan, paisai batzuk daude. Ez daude guztiak, ze azkenean... Bueno, batzutan txapelketa bukatu ostean ez daukat denborarik, eta bueno, uste daukadala Campelo eta Pantin, gero Portugaleko paisai batzuk, bueno, bitxikeri batzuk. Eta adibidez, marrazki horiek berdin ateatzen dira txapelketa irabazi edo galdu, edo segun nola ibiltzezean, edo galtzen bazu denbora gehiago dakazu, galeratzezealeako lehenuo, edo... Ez, normalean estresaren arabera. Sartuko dugu oregano pixka, bale? Bai, eman, birrindu lasai. Estresaren arabera da. Estresan arabera. Bai. Vale. Bueno, Leti, bukatu deu, Hemen gure saioa bainokoa plateran bila. Tomatia bakizuetena birrinduta gero normalen irekin iten deula. Baina, bueno, gaurkoan jarriko deu zuzenian platerian. Vale, ondo. Normalian beti birrinduta gero komen izatea ireki txiki bat ematia. Vale. Baina, bueno, bero dao, plateraratzeko ongi. Eta ingo dio una da behitu. Ohetxo bat jarriko jo tomatiana. Adibidez. Gero, hartuko ditugu hemen pipertxuak. Jarriko ditugu txukun. Zelako pinta. Arra itxura, Bai, itxura. Ingo aldezu etxian, hau. Zeratuko naiz. Liburuan apuntau eta gero ikusiko zu, eta? Bai. Bueno, eta hemen amaitzeko. Hemen inditugu niru jartxa botako ditugu horrela. Eta, beste gabe. Historia amaitzeko hor. Beitu. Gaur ez du perexia botako, behingo batikan oregano pizka botako dio. Vale? Oregano da gaulatak ez. Bueno, launak, mi esker, horre oteatikan.
Guain ingoitu gau gainuntzeko, bestela gero kamarak eta sarretu dira. Zuentzako bakarrik indezu, bale, guain txingo du ganantzako gainuntzekoa. Mi esker, etortzegatik. Zuri. Eta jarraitu golatu gainean goxatzen, itxasuak eta esautzen, eta guemen jarraitu dugu koxinatzen. Ados? Agur lagunak.